Sukaldaritza zientzia eta artea da. Sukaldean ari garen bakoitzean kimikari bihurtzen baikara, naiz eta amatxok edo amonak erakutsitakoaz baliatu. Gaur, zientzia eta teknologia sukaldaritzaren artearen parean jarriko dugu Euskal Sukaldari berritzailenetako batekin, Beñat Horma etxearekin. Beñat Hormatzea naiz, Jauregi Barria jatetxetik eta 13 urtetatik sukaldaritza nire pasioa da. Eta Asier Larrea elikagaien industria ikaslearekin. Asier Larrea naz, 23 urte ditut, elikagaien industria ikasten dut, Markinean, eta bueno, platerrei gustokoena holan, txuletia da. Beñat, zuen sukaldean produktu ekologikoen alde egiten duzue, baina prozesua hemen baratzean hasten da. Zergatik produktu ekologikoak? Azkenean hori plateran ikusten da, ezta? Igertzen da, zelan naturalagoa, zaporean, usainean, dastamenan eta danean. Nola aurkitu zenuen Aitziberren baratzak? Lehendik ere ezaguna ginen eta badakit bere filosofia zein dan, naturala beti landatzea eta horrekin badaki bere produktua beti temporadakoa dela eta dagoena oso naturala dela. Kontatu nola hasi zinean eta zergatik aukeraketa hori? Hasi nintzen ondara 4 urte eta aukeraketa hori neban, lurrarekiko errespeto bat nahi nebalako. Tratamiento kimikorik ez dugu botaten berdurai, aukeratzen dugu singuluko landara, adibidez asunen ure, asiribuztenan ure, eta horrekin egiten dugu baratzeko tratamentu guztiak. Asier, elikagaien industria ikasten ari zara. Hori zer da? Bueno, azteko egiten dugu gure planta pilotuen, egiten dugu elikagaiak elaboratu. Eta horren ostean egiten dugu interneten legedia begiratu eta legedia base parametro onartzen dituen elikagai hori seguru txat hartzeko. Gero gu laborategira goiez eta parametrorekin ikusita guk analizak egiten ditugu jakiteko produktuaz benetan segura den edo ez. Hemen ikusten dituzten produktuak ziurrenik dena pasako lituzkete, eh? Ziurrenik bai. Tratamendu kimikorik ez da edukin, así que beraz ez da kutsadurarik. Ama! Ze ona! Berde eta guzti jando duzu, Dana, osorik. Etza jan behar? Bueno, tragegu esatengo, baina. Eta sukaldean aritzea, kimikan aritzea denez, orain, saltxeatzera guaz. Sukaldera. Oso ondo, hazen. Zornotzak gaude, Jauregi Barria jatetxean eta hementsen egiten du nik lan. Jendeak patata tortilla bat egiten duenean, kimika egiten dure bai. Gertatzen duena da ez dakitela eta esatean harritxu egiten dela. Prozesu guztia da kimika. Arrautza gordini daukagu eta tortilla egiterakoan ja ez dago gordinik, hor kimika bat sortzen da. Gaurko produktuak nola tratatuko dituzu? Ze prozedura erabiliko duzu? Ikusiko dugu prozesu ezberdin bat. Nitrogenoa erabiliko dugu gaseran. Sifoi baten bitartez, espuma bat lortzeko. Big politician telling lies. Restaurant kitchen. Araudi barruan sartzen da, bai, ez, zer dio? Bai, ez da kaltegarria. Zuek hori ikastetxean lantzen dezute? Bai, proba batzuk egiteko, gas batzuk behar dira, makinetarako. Orduen, gasak egon bidi leku seguru baten, baina erabili aldira kaltegarri. Leku seguru batean, horrek esan nahi du, momenturen batean arriskutsuak izan daitezkela? Bueno, bazpada bai esaldiak egoten badie, horrelako zozer, ekiditzeko Jander zergatik ikusten du hain gaizki kimika sukaldean, gero benetan ala balin bada? Igual agian bilurra ukingo du, sanoa den erabiltzen den kimika edo ez, baina gaur egun ustuk nahiko kontrolatua dagoela erabiltzen den kimika elikagaietan. Asier, besteak beste elikagaien mikrobiologia duzu ikasgai. Bueno, mikrobiologian aztertu ditugu bakterioak, onjuak, elikagaietan. Legediak esartzen ditu parametro batzuk, eta parametroaren barruan egon bidie produktua merkatu harteteko. Elikagaien konservazioa lege barruan egon dadin arduratzen zarete, horrelako zerbait esan genezake? Bai, elikagai bat merkatura urte baino lehen hau, lagin batzuk hartu, elikagaioaren ze parametro bete dituen begiratu legedian, eta laborategia azterketa egin da, biztona emon edo ez. Onjoak eta barra aipatu dituzu. Hori zer da, elikagaien konservaziorako ezinbestekoa adibidez? Izen aldire edo elikagai bat dituen ezaugarri bat, bioflora da horrelako gauzak, edo bai kaltegarriak,
igual patogenoak edo horrelako mikroorganismoak. Teknologia esango dugu dela, eta dena zientzia. berrikuntza eta zientziagatik, ez da? Hori da. Baina oraingo hondan zer egin behar duzu? Esperifikazio bat. Zeitz potoloa, baina zer da hori? Hori da, beste nasketa bat. Behar dugu kaltzioa, jogurretik hartuko dugu kaltzioa, da gero beste nasketa bat izango da. Baldakizu hasier zer dan. Itxuragatik, altxinato sodikoa dela, pentsetat. Hori da. Itxuragatik nik esango nuke limoi ura dela, baina tira, zuk esaten badezu, altzinato zer? Sodikoa. Altzinato sodikoa. Oso garrantzitsua esferifikazio egiteko. Azkenean izango da jogur bat, pelikula film batekin gainetik bonboi bat sortuko dugu jogur batekin. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. When you started out with nothing and you're proud that you're a self-made man. Nonbaiten irakurri dut, sukaldariak ilusioen magoak zaretela. Horren atzean zer dago? Eskua, denbora, zientzia, pazientzia. Dena, da gehien bat produktua eta produktoreak. Produktoreekin zehazmeat buruz buru, begiz begi ikusi nondi datorren gure produktua, eta horretako aukera ematen digu slow food mugimenduak. Eukitea harreman zehatza, harreman direktoa produktorearekin. Slow food aipatu dunez, pentsatzen dut, janari elaboratua zari zarela. Bai, tradizionalan ere zientzia sartzen da, baina produktuak bere lantxak gustatzen zaigu. Adibidez, Jauregi Barriako karta, 150% tradizionala da, eta beste 150% innovadorea edo ja bertan kimika sartzen da zehatzenean. Asier, sukaldean manipulatzeko garaian produktuak kutsatu daitezke? Bai, elikagaiak elaboratzerak orduen oso garrantzitsua da higiene pertsonala. Zuk higiene bat ez badekozu, produktuak kutsatu alduzu, bai mikrobiologikoki edo bai ezaugarri fisiko bategatik. Josialiatzu berraritako bat, josialiatzu, eraztu nauk geldatu da... Osa daiteke, kristal bat jauzi. Baina goi mailako plater bat prestatzeko garaian, 100% handi batean manipulatu behar dira elikagaiak? Produktu printzipala ez da zertan elaboratu behar. Askotan, bera dago moduan ez dut beste tratamenturik behar. Baina adibidez guk askotan egiten dioguna guarnizioak elaboratu. Hor bai dagoela tratamentu bat. J'aimais ta couleur café, tes cheveux café. Sukaldaritza eta zientzia beti eskutik lotuta joan dira. Baina gaur egun geroz eta gehiago gainera. Zer deritzozu horri buruzuk bainaz? Bueno, bai, beti joan dira elkarri lotuta, eta gaur gehiago produktu berriek ikusteko eta aukera desberdinak ikusteko. Beti gauz ohituta ikusten arrautza bat egosia. Egosia nahi du esan ura 100 gradutan dagoela. Eta orduen guk aukeran egin duguna aldiz, da 63 gradu erabili, 100 gradu erabili barik, luzatu denbora, egosteko denbora, eta orduen horren ondorioa lortu dugun platera da arrautza bat temperatura basuan, kanpotik egongo dela kuajatua, baina barrutik likido eran egongo da arrautza. C'est quand même fou l'effet que ça fait. Zuk asko dakizula, elikagaiak kutsatu, ez kutsatu, irutzi zaizu produktuak alteratzen ditula nolabait ere edo ez du zertan beharrik? Ez du zertan beharrik, produktuak naturalak izan die. Erabilitako metodak ere, inork ez dago arrautza ukutu barrutik, orduan ez da kutsadurarik emon, eta erabilitako ura garbi egon bada, primerako izan da. Bueno, slow food ordua, mantxo-mantxo sukaldatu, aintzinan bezala, gure aitxon amonek egiten zuten bezala, mantxo-mantxo, kariñoarekin, eta horrela dana hobeto kontserbatuko da, hori da pixka bat azken mezua edo? Bai, eta jakin nondi datorren elikagaiak, slow food bitartez. Eta aztu gabe, zientzia eta sukaldaritza ez dutela zertan egon behar elkarren kontra. Hemen, Jauregi Barrian bezala, 150% modernoa, 150% tradizionala. Biak, zatoz zeona, eskerrik asko biloi gurean izateagatik. Hainbeste ikasi dugu, jan dugu, gauza berria probatu ditugu. Asier, Beñat, eskerrik asko. Ez da goz asko. Plazer bat izan da. Tortilla patata bat egiterakoan elikagaiak berotzen ditugunean molekulen arteko apurketa gertatzen da. Baina ondoren berriz ere tortilla patata egin eta osatzen dugunean molekulen arteko lotura berriak sortzen dira. Tortilla patata egin nuen azkeneko aldian, benetan, molekulen arteko loturaren gainean pentsatzen jarri nintzen eta tortillak
beste dimentsio bat hartu zuen. Egitan, sukaldaritza modernoa ikaragarria da.